museoa ere ikusi dugu. Atxaldeko saio honetan lehenengo hizlaria gure Josetxo Mendia, Mendi, Beasaindarra jaiotzez. Bera, baserritarra, nekazaritza, alderdi ekologikoa lantzen, eta zaletasunez historia gozea dauka. Alde horretatik, Iruña Beleia martxako kidea da, eta bere gai gogokoena edo Iruña Beleia. Hortik abiatuko gara ba. Venga. Atxaldeon, lehenbezi, eta, kontua izango litzeke Iruña Beleia eta zaitzea baino gehiago, Iruña Beleian egiten ari dienataz hitz egingo dizuet, saio honetan. Batipat, aspalditik hasitako dien, baino azken urte honetan aregotu dien suntxiketa lanetaz. Supuestamente indusketak eskadorak burutzen dien. Ez da gauza berri, Iruña Beleian, behin zalaparta guztie suertauta gero Euskal Herriko Unibertsitatea sartu zanen, Núñez jaunak hartu zuen bertako ardura eta bere lehendabiziko lana hemen Ardazin ikuste duzuen bezala izan zen gero merkatu eta topautako gune horretan eskadorekin aritzea. 6.000 metro karratu pare bat astetan industu zituzten, erderaz brokamar berezko harrie jo bitarten. Horren aurren epaitegin eta zeba jarri zan, elegitea jarri zen, kereia bat jarri zan, baino atzea bota zuten epaitegitik jarritako salaketa hori esanez axaleko lurre baino ez zutela moitu. Hori arkeologian esaten da tierra de remoción erderaz eta landutako lurrek izaten dira. Eta horre lur hori izaten da axaleko aurreneko 50 zentimetrok edo. Goldek eta ebilitako lurrek eta moitutako lurrek eta bere balore arkeologikoa neurri baten galtzen duenak pieza bere kontestotik atatzea ituztelako. Konturatzen baldin bat zatea argazki horretan nik uste 50 zentimetro baino gehixio ere industuta badarela. Gaur egon oraindikan ere Iruña Beleiara joate baldin bat zatea bertan zabaldutako lubakik metro eta 50 zentimetro baditu hainbat tokitan. Pertsona garri eta altueran arabera ikusten dana ondo asko. Baina epaileen ebazpena horixe izan zen. 50 zentimetro baino ez zituztela hain eta horrea jarraitu zuten inungo ondorio ekoki gabe horreindako sarraski. Esate izuetena, 6.000 metro karratu inguru edo industu zituzten era honetan. Areta larrigoa da asuntoaz, industen hasiera aurretio Núñez jauna bazeuzken fotografia aereo. Eta fotografia aereo horietan ondo asko ikusten zen bertan ze egiturak zeuden. Ez zion zertan horrela industu beharrik. Bazekiten zertzion bertan eta bost inportatzaien. Núñez jaunak jarraitu zuen era horretan eta 2015 urten bisita gidatuk oraindikan ere elespuruk ematen zituzten, Juan Martin elespuruk ematen zituen eta abendu batetan berta iritsita ikusi zuen errestoien etxea edo deitzaioneko hontan inguruko lur guztia arrotuta ziola eta eskadora txiki baten aztarnatzenen eta lurpilo bat 100 metro aruntzago botatzen zerela. Atzea bueltan epaitegira jotzuten eta oraingo honetan epaileen erantzuna izan zen ez zala ez gertatzen, axaleko lurre baino ez zutela moitu eta asmoa zala belarra eraitea. Nik beti gauza bera esatet, arkeologoa ez naiz eta historia eta ikasten haitutakoa bai, baino basartarra ba naiz. Eta abendun eta eskadorakin belarra ereiten ez da sekula sartan ikusi. Hemen oso garrantzitsua da zer gertatu zen esplikatzea, ze hor ikuste duzuek kanal bat bezala gorrain bat zeramika puska topatu ziren grafitoekin lehen bigarren mendekok Euskal hitzez euskena famili izenak, reba, neba, hainbat badare horrelako grafito, beste batzuk kolore izenakin eta aldamenen daun saien, berandu xeoko dien beste
hainbat grafito ere topatu ziren, tematika religiosa dutenak eta batzuk ere euskaraz idatzitako. Aldamenen lurben taldek industu ez zeuken, beste toki bat, beste gunetxo bat, pentsatuz, urten poderion metodologia hobetuko dela, makinariak eta industeko modue hobetu laikela, eta hori ikutu bat zeukien, baina toki horretan Núñez jaunak eskaladorea sartu zuen. Hoi bai, belarra ere iteko. Baina azkeneko urte honetan, 2023ko maiatzen hasi eta guain bitarte, behaldiko saio egiten nahi die eskadora erabiliz. Hau iazko maiatzen atatako argazkia da, eta hau da, Iruña Beleia ez dakitak izuen, hiri oso ongi ezan lehen menden, lehen bigar, bai, askintezen, Borniaron hirik aristiar bat zan, ikagarria hundie garaiko, 55 hektaria ingurukoa, gero Goi Imperion lehen bigarren menden 121 hektaria hartze itun hirie da, Tarrakonensiko penintsulako iparraldeko hirugarren hiri garrantzitsuenetakoa izan zitekena, baina gero laugarren mende hasieran gainbera bat ematen da, eta une horretan hiria arresik dute. Eta 120 hektaria izatetik 11 hektaria izatera pasatzea, bere 10-enen gehatzea. Baina arresi horren barnekalden lugaki hau zabaltzen duen. Guain honetan ez da Euskal Herriko Unibertsitatea lanen aidana, baizik eta Quark enpresa. Enpresa pribatu bat, diputazion izenen aidana lanen. Ok, 3 metro zabalera don eta 120 metro luzera gehiago arresi aldamen guzti hortan eta metro eta erdiko sakoneran eskadora sartze du eta lugaki guzti hori zabaltzen dute. Batetio arresiko harri jotza dituzten, metro eta erdi eskabatzeko garaien kapa arkeologiko leheno esan dizuetan bezala aurrek eramata dituz, lehendabitzeko 50 zentimetro onartu daizke, betxarren eskadorak inaitea, baina gainantzekoa ez. Baina, bigarren argazki bat badezu hor, ez da jabetzeaten oso euritxo ezan egun, hori guaini egin berri dauki, aurten. Lugaki hori berdindu egiten duen. Eta berdindu alizateko 21 metro zabal eskadora sartze dute, haik eta beste sariekin bat egin arte. Era hortaia lugakirik ez da ikusten gaur egun. Piskat ikasi dute 2010 urtetik ona. Hau ikusten deu, beste hau ere dute, hau ate txikie da, latinez poterna esate zaioan ondo ikusten da, arresin daun ate txiki bat da. Hau da lehendabiziko argazkia eta nuna 2023 ikusten zuen lau bat metro sakon egiten du eskabadorakin, 15 bat metro zabal baditu, eta hemen ere harri bizie jo bitarte eskadorakin induzte duen. Hemen oso ondo ikusten da, eskadora sartzen du pala eta onutzart eskatzea. Bigarren zea bat, hirugarren bat, laugarren bat, haik eta lurra jo bitarte. Hemen evoluzioa jarri dizuet ikusteko beraiek nola lan egiten dute. Horrela uzten dute, gero hor monumentalki bi paita jartze dizkiote, berez sustratutan inutik inoa ikuste ez dienak, asmautako diera bat, eta guain azkeneko hilabete honetan lurre bota du gainetio. Guain bai pentsatzen belarra ereiteko izango gala bertan. Eta ja, disimulo eta usteko bere lana. Eta hori ikusita, iaz atza buelta epaitegita jo gendun. Horretarako Xabier Gorrotxategi historialarik, historian doktore danak, informe arkeologiko bat intzion, informe arkeologiko horrekin denuntzie jarri alizateko epaitekin. Xabier Gorrotxategi esaten du, nabarmentan bezala, batetio, esklato arkeologiko ez dira errespetatzen dinutik inoa, hemen esango dizuet, industeko bi modu darela. Bata da, metodo Harris de excavazion, esate zaiona, guaindala 50 urte Eduard Harrisek asmautakoa, eta gaur egun munduko arkeologo guztik erabiltzen dutena. Eta da, geruzaz geruza, industen jun, kuadrikula bat egin da lurren, eta harta topatzen duzun pieza bakoitze, koordenauta daukezu kuadrikulan zezatitan daun eta zesakoneratan. Horrek kontestuan jartzen dizu topautako pieza. Claro, eskadorakin jota metro eta erdi aldikoz jotze baldin badiozu, horrez dago ez kontestuaik ez ezen. Hemen topautako guztie zabortegi batea botata dau. Zabortegi horretan iazko maiatzen junitzen behiratzea eta aurreneko begiradan, baina ez da 2 minututan horako zeramika puskak, ezur pilo bat, burnizko hiltzek, ikaz pilo bat topatu nituen. Eta hori kontestuz kanpo.
Bueno, Xabier Gorrotxategi egiten dio informe arkeologiko hori, nun salatzen duen, batetio, estratok ez dira respetatzen, arresin bagenekiun aurreko indusketa ziela medio, bai Eliseo Gilek egindako, baita Elortzak egindakokin ere, atxikitutako egiturak zerela arresia perpendikularki, era horta, zuk eskadola horrela sartzen zuen, horietarak aurretik eramate dituzu, hori ere ez dela respetatu, bertan arresia sendotzeko erabiltzen dien harrie tokiz moitzen dute, ez dauke, berak esate du hori ez dela lan arkeologiko bat informe horretan. Beste erabaten detu beharko litzaiokeela hori, baina lan arkeologikoa inondik inoa ez. Aldiz, epaileen erantzune zera da. Berak suposatzen dola, Arabako Foru Aldundik bere informe arkeologiko ekoitula Quark enpresak egin da, eta suposatzen donez Aldundik sekula santen ez dola ondaren kontra egin behar, iritzi kontra jarrik izango dila gurek eta aurrea jarritzeko baimena ematen da. Hori da epaileen erantzun. Ikusteko ez du arresi indiatzen, aurten, eta jarraitzen dute hemen, hau da San Juan monastegia. Iruña Beleian, 6. menden hirie desagertu egiten da. Eta 12. menden Caballeros de la Orden de Malta edo dielakok iriste die bertara, eta monastegi bat eraikitzen dute bertan. Hori 12. menden. Monastegi hori zuti dago 19. mende bitartean, goiti bera etortzean, baina bere hondakine bertan dare. Hor ere, monastegiko dorre bat izan zitekena, garbitzen dute, arbolak eta kentzen izkiote eta lurre, baina ikuste duzue beste 3 metro sakon jotze dutela eskadorakin eta bere ingumari guztien ere gauza bere egite duen. Arrazoia ez dakiu. Beste toki bat ere eskadorakin industen duen, leheno ere industutakoa, hau hegoaldeko atea da. Ate horretan, ez dakit nola esango litzaken euskeraz, cuerpo de guardia da, erderaz, kaserna, soldaduen kaserna egongo litzake. 4. mende haseran arresia egite dutenen, lehendabiziko aldiz bere historien, soldaduk jartza ditu Erromak Iruña Beleian. Eta hor, Kos Primera Galika delako 600 bat soldadu jartza dituzte Iruña Beleian bertan. Eta atek babesteko bere guarnizio, bere cuerpo de guardia delakoa hortxe zeukaten. Hori industutazion bai Elortza jaunan galdi 1975 eta gero Eliseo Gil eta Lurben taldek ere industuta zeukaten. Baina ez zaile aski sobrare irutu eta eskadorakin gehiago bete du. Ez dauketa argazkia eta baina guain guztie, lehen dio industutakoa eta behaiek eskadorakin indakoa lurrez estali dute atzea bueltan eta lur goxoa bota dute gainen, suposatzen atzea bueltan belarra ereiteko izango dela. Zenbat belarra, ez? Bai, bueno, Iruña Beleian belarra tope dago, erein bere bai. Hau arresia izango litzake kanpo aldetio eta hau da beraien justifikazioa lan hau egiteko. Da, sendotze lana egiten nahi dela, arresin sendotze lana. Gorrotxategi bere informen oso ondo esate dionez, batetio, harrie. Ez da, bertatik eroitako harrie erabili hori egiteko, rekonstruzio arkeologiko baten horrela egin beharko litzake, ez dute horrela egiten, konturatzen baldin bat ziaten, hau zaharra da, eta hau berria da, behar guentxe jarritakoa. Baina, hola zigzag baten egite dute, nik ez dakit poliki egiteko izango da, baina arkeologikoki ez dauke inungo funtsaik horrela egite. Konturatzen baldin bat zia, arresia askotzatzen gorago dijo, eta ez dute sendotzen, eta hor aurreneko izoztekin eta harri hori erortzen jarraituko dut. Osea, arresi ez dute sendotu, baina aurreneko fotografi itxurea arresi bat ikusteko. Nik uste, esplikazioa jotzen diotena, hori da, hori nahi dutela, turistifikatu nahi dutela Iruña Beleian. Beretan, bertan ikertu partez, turistifikatu nahi dutela gura. Honen kontrare hitzaite do, informen Xabier Gorrotxategi eta Xabier Gorrotxategi bertan esate diuna da que para un muro de chalet es un trabajo de albañilería muy bueno, baina hortik aurrea arkeologikoki ez daukela pasai. Eta bueno, hori da Iruña Beleian gertatzen nahi dana, suntxiketa alorren, ez dauki etenik hortan, guri Ana del Valle berarekin eukiken duen azkeneko bileran, orain dela 2 urte, esan ziun, urrengo 4 urtetan, aurrenekoa pasada dagoeneko, 4,4 milioi euro zeuzkatela presupuestauta bertan inbertitzeko eta beraien asmoa zala sendotzea, arresia sendotzea eta interpretazio zentro berri bat egitea.
ikusi dut ze sendotzen maila damakien, eta zertan gastatzen ari dien 4,4 milioi euro horiek. Guk Kana del Bali bilera horretan esan genion ustelen gainen eraikitzea ezinezkoa dela, ze azkenen eraikuntza hori erori ingo dela. Eta lehendabizi argitu egin behar zela Iruña Beleian zer gertatu izan den, eta behin hori argitutako industria plan bat berri bat egin, danon artean onartutakoa eta horrea joko gendula. Bea ez zion hortako dispuesto, eta bueno, azken batez hemen jarri dizutenakin, hau da guk eskatzen deuna Iruña Beleia argitu ahal izateko. Han topatu izan die hainbat grafito. Grafito die soporte ezberdinetan idatzitako gauza. Bai zeramikan, bai arreilun, beiran, hemen ez da beira, ezurren, soporte ezberdinetan idatzitakoa hori da grafitoa. Hemen, 3 muestra diferente ekarri dizkizuet, guk eskatzen ditugun, laborategitan egiteko eskatzen ditugun 3 probak esplikatzeko zeintzutien. Bata da arreilun idatzitakoa. Konturatzen baldin bat zeate oso letra sakon eta borobildu die. Arreilu bat, behin egosita gero, ezinezkoa da arreilu baten letra sakon eta borobildu egitea. Azaleko arrastu egitea daukezu, baina sakondu ez. Letra horiek idatzi behar dauzkezu alabearren hori guztietan bitarten. Eta gero egosi. Termoluministentziak egiten duna, laborategi deindako proba horrek esate dizuna da, noiz egosi izan den arreilu hori. Arreilu hori, guain dela 1600 urte egosi baldin bada, bertan idatzitako 1600 urte ditu, eta hori horrela da. Horrek ez dauke bueltai. Gero ja, filologok beraien teorik landu beharko dituzte, evidentzi berdin baten arabera. Eta ez, topautakok beraien evidentziekin bat emate ez donez, ez dute onartzen. Hori da Lakarra jaunak egiten duena. Beste zea bat da, karbonato kaltzikoa dauzkien hainbat pieza dare. Ikuste baldin badezue, txuri hori karbonato kaltzikoa da. Kobazulotan eta egote dien estalaktitak eta estalagmitak osatzen duena. Horra hainbat letra estali egiten ditu. Beraz, laborategi batek esatea dauke karbonato kaltziko hori benetazkoa edo gezurretazkoa otean. Osea, eindakoa edo naturala otean. Naturala baldin bada eta laborategikola esate baldin bado, azpin daun letra garaikoa da ere. Beraz, kasu honetan honek 1800 urte baldin baditu, bertan idatzitako 1800 urte ditu. Beste froga bat eskatzen duna hainbat idazkidare ezurren egindako. Hemen arreilun bezala kontuatzen baldin batzate oso letra sakon eta borobildu die. Ezurrek badauzka hainbat komponente, beraien artean kolagenoa bat, eta honek elastizidadea emate dio ezurrei. Gertatzen dena da, animalie behin hiltzeanen kolageno hori ere galtzen juteala eta ezurrek kristaltzen jutea. Beraz, animalie hil eta 300 urtea zu ezur horretan idazten saiatzen baldin batzea, ezurrek kristalizauta da eta zartatu ingo zaizu, ezingo dezu sekula santan horrela idatzi. Beraz, karbono 14. froga batekin badakizu animalie gutxi gora bera, noiz hildan 50 urte gora beran, eta idatzitako, 300 urte jozan, 300 urte gora bera noizkoa da. Beraz, Eliseo Gilek idatzitakoa seguro ez. Ze izango litzeke, guain dela 1500 urtekoa berdina izanik ere. Eta beste gauza bat eskatzen deuna egoera hau argitzeko, hainbat grafito eta topatu izan die sondeotan. Sondeo die, zuk Iruña Beleia bezalako eremu bat baldin badaukezu, 120 hektareakoa haiketa eskadorakin, eskabatzez baldin badezu, oso zaila da eta oso pixkanaka eskabatu barra daukezu. Irizpide batzuk, irizpide jakin batzuk eukita eskabatu beharko, induztu beharko zenuke ue. Arta horrea, pentsatzen baldin bat hemen zehotzen daitekela metro bider metro. Iten duzu kata bat eta jutezia geruzaz geruza eskabatzen ikusteko ea horrek emaitzak emate dizkizu toki horretan. Toki horretan emaitzak emate baldin baitu, badakizu bertan industria daukezula. Eskatzen duen hainbat tokitan grafito topau izan die. Adibidez, karbonato kaltzikokin dauna hori 32. sondeon topatutakoa da. Eskatzen duguna, sondeo horren bueltan beste metro bete eskabatzea ze oso leikena da. Horrelako gauza bat topatu izan baldin bada, aldamen ere antzeko zehoze egotea. Horri ere uko egite diote. Beraz, galdera egin beharko genukena da, zergatik anite zaio uko 32.000 euro baliodon proba batzuk egitea, 4,4 milioi euro presupuesto dauzkezunen, eta esan zion, behak diru ez zaukela desbiratzen nahi zontokia, erantzun horren aurren esan genion pres geundela gu dirua jartzeko, dirua arazoa baldin bazan, horri ere uko intzion.
diru ez da arrazoia. Eta aldamenen, kata kontrolatu bat egitea sondeon aldamenen, ez dauke inungo arrazoi. Berari galdetu beharko zaio zergatik egite da nau. Guk irizpide batzu dauzkeu, baina, bueno, hortan utziko dugu. Ez dakit, inungo galderaik edo baldin badokezue, bai? Bai, nik pixkat paiketa segitu dut eta nik ez dakit zein den Eliseo eta horien abogatua, baina ez dakit hainbat gauza daude hain garbi eta harrituta nago edo ez dakit, edo ez dien eskatu, edo eskatu diren da nik ez naizen enteratu. Baina ez enterak gertutik segitu, esate baterako. Froga fisiko-kimiko guztiak nik egite da, konparaziorako testigurik gabe egin dira.